Bueno, horrengo minututan, esan bezala, azalduko dizuet gobernuari buruzko foru arau proiektu honen aurkezpena egingo dizuet eta bere eduki nagusiak aurkeztuko dizkizuet. Imanolek aurretik komentatu duen bezala, foru arau proiektu hau diputatuen kontseiluak onartu berri du eta une honetan batzar nagusietan dago. Guk aldunditik espero dugu, guk egindako proposamenean, gure proposamenaren ikuspegia bere egingo dutela batzar nagusiek, eta gure proposamena hobetu aberastu ondoren, foru araua onartzeko aukera izango dela, ez? Izan ere, aldundian, gai hauek lantzen eta arlo ezberdinetan hobekuntzak bultzatzen ari geran arloetatik, nik uste interesa handia dagola foru arau honetan. Orain arte egindako lan asko finkatu egiten ditulako eta baita ere hurrengo urtetarako hobekuntza arlo eta lan ildo berriak proposatzen dituelako, ezta? Bueno, nik nire aurkezpena hiru ataletan banatuko dut. Zergatik eta nola? Lehenengo atalean azalduko etena da zer da guretzako gobernu ona eta nola kontzeptualizatu dugun. Gobernantza publiko berriaren testu inguru horretan kokatuz, ez? Gero zergatik animatu geran foru arau hau bultzatzera edo proposatzera eta zer lortu nahi dugun. Eta hirugarren atalean nola aurkeztuko dizuet nola nahi dugun bultzatu gobernu ona gure erakundean, hau da, testua dituen edukiak repasatuko ditut, eta atal bakoitzean dauden eduki nagusiak edo aipagarrienak kontatuko dizkizuet. Zer da guretzako gobernu ona? Aurretik egon diren izlariek oso ondo aurkeztu dute dena, kontzeptua, ez? Azken finean, azkenengo urtetan gobernantza berri bati buruz hausnarketa sakona egiten ari gera, aldundian, eta helburua da gobernatzeko era berriak sartzea, ezta. Herritarrekin, gizarteko eragileekin elkarlana bultzatuz eta herritarrak politika publikoetan parte hartzera animatuz, eta ez. Guk uste dugu aldundian barrura begira ere lanketa bat egin behar dugula, ez? Gure esparru publikoaren kudeaketan eredu berri bat ere bultatu behar dela, gobernantza hori erantzuna emateko, ez? Dagoeneko ari gera, gauzak egiten, baina uste dugu eredu bat beharrezkoa dela egiten ari geran guzti hori eta erronka berriak markatzeko, ez? Azken finean helburua da, erakunde zuzena, zuzentasunez jokatzen duen erakunde bat izatea, gardenak izatea, parte hartzaileak, plangintza sistematiko bat eramango duena, jarduera etikoak bultzatuko dituena, bere zerbitzuetan eta antolakuntzan eraginkorra izango dena, ekitatiboa, eta hor beste ezaugarri asko jarri genitzake, ez, gure gobernu honaren ikuspuntu horretan. Komentatu den bezala, lan honi hasi ginenean, prozesu parte hartzaile bat abiatu genuen, eta kontraste talde bat osatu genuen arlo hauetan adituak diren pertsona askokin, ez? Hemen daude Juanjo, Asten eta Kontxi hemen egonda ebai, eta baita ere aldundiko arlo askorekin, ez da? Eta guk azkenean gobernu ona kontzeptualizatzeko orduan hiru zutabe nagusi edo identifikatu ditugu, gero ikusiko dezutenez foru arau honetan erreflegatzen direnak. Lehenengoa, erakundearen zuzentasuna da, komentatu da lehenago, Kontxik ere osondo eta Juanjo osondo esplikatu dute, nekez lortuko genukela erakunde edo gobernu hon bat, gobernuko pertsonek ez badegu gure jardun bideak ez badira etikoak edo zuzenak, ez? Beraz, erakundearen zuzentasuna ikusten dugu oinarrizko elementu bat bezala, gobernu honean. Gero, administrazio hona izeneko hanka bat edo zutabe bat identifikatu dugu, eta hemen jaso ditugu kudeaketa aurreratua eta kudeaketa sistematikoago bat edo ahalbidetuko duen zenbait elementu. Esate baterako plangintza estrategiko hona egitea, plangintzaren jarraipen sistematiko bat egitea,
kontu ematea, herritarrei plangintza horren emaitzak edo bueno, helaraztea, beraiek gai izan daitezen zer lortu dugun edo zer ez lortu ez dugun jakiteko. Sartu ditugu ere bai, kudeaketa aurreratua, hau da gure barneko prozesuetan eta gure zerbitzuak emateko orduan, bueno, sistematikoki hobekuntzara bideratutako kudeaketa bat ezartzea, ez? Eta baita ere sartu dugu berrikuntza, berrikuntzaren kontzeptua. Hau da, gausak desberdin egiteko ausardia hartzea, bai kanpora begira, berrikuntza soziala bultzatuz eta baita ere barrura begira. Hau da, bueno, gure zerbitzuak eta gure antolamendua, bueno, auzitan jarriz eta esperimentatzen hasi, ez? Hori administrazioari dagokionez. Eta azkenik hirugarren hanka izango litzateke gobernu irekia. Bale, dakizuten bezala, gobernu irekiak bilatzen du, bueno, erakunde irekiago bat, gardenago bat, irisgarriago bat izatea, eta beraz hemen sartu ditugu ere bai gardentasuna eta datu irekien bi atal potoloiek. Esan behar da, foro araua planteatzeko orduan, guia bagenukala aurrekari bat, izan ere 2014 urtean gardentasuneko foro araua onartu zen, beraz, ja, gardentasuneko arloiek, informazio publikoa eskuratzeko eskubidea eta publizitate aktiboa batez ere, baina araututa zeuden. Egin duguna da, gai horiek barneratu egin ditugu arau berri honetan, jaso ditugu eta eman diogu eguneratzeko asmoarekin edo, eman diogu exigentzia puntu handiago bat, bai, gure buruari gehiago exigitu diogu, pixka garatuz gai hori. Eta bestetik, aipatu behar da ere bai, herritarren partaidetza bai gobernu irekian da bai gobernu onaren eredu honetan oso arlo garrantzitsuak izan da ere, lehena komentatuan bezala, bere foro arau propioa daukala. Eta hori ere, kondizionante bat izan da, foro arau hau lantzeko orduan. Hala ere, esan behar da, ikusiko ez zuten bezala, partaidetza, herritarren partaidetza, erabat txertatuta dago gobernu honeko eredu honetan, ez da. Bueno, zergatik foro arau berri hau, ez da? Alde batetik, lehen esan duan bezala, gobernu honeko arlo hauetako askotan dagoeneko ja urteak gara mazkigu lanean, ez? Agian era independentean edo agian era sueltuan, baina aldundiko hainbat atalek lan egiten dugu gai horietan. Hor dago diputatu nagusiaren alorra, plangintza eta baita ere zeharkako politiken lanketa guztia egiten, eta hor daude ere bai gobernantza eta gizartearekiko komunikazioko departamentua. Hor ere gobernu irekiko arloak lantzen aritu geha, zuzentasun sistema ezartzen azkenen gurtetan, baita ere kudeaketa aurreratua bultzatzen. Beraz, egin duguna da, azken urtetan landutako gai asko jaso eta eredu batean txertatu nahi izan ditugu zentzua emateko eta bultzatzeko, ez da? Gero bat zeuden gai berriak arautzeko beharra, lehenago aipatu da, adibidez, datu irekien alorra arautzeko interesa genukan, eta bueno, hemen foru ara honetan jasota doa. Eta gero aldaketetara egokitzeko asmo horrekin, ez da? Lege eskakizunak ere aldatzen doaz, gure inguruan dauden gardentasuneko ereduak edo araubideak eredutzat hartuta, gure exigentziak edo beterrak areagotzeko beharra edo interesa ikusi dugu, eta gero gizartean aldaketak edo aurrerapen teknologikoak ere, eraman gaituzte, gobernu honeko kontzeptu honetan, elementu batzuk sartzera. Eta nola, foro arauaren edukiek planteatzen dute nola landuko dugun ibilbidea gobernu hobeago batetara, ez aldundian. Ikusiko zuten bezala egitura aipatutako hiru zutabe horietan edo banatzen da. Lehenengo titulan xedapen orokorrak aurkezten dira. Bigarren tituluan erakundearen zuzentasuna aurkezten da edo arautzen da. Hirugarrenean administrazio ona, leheno esan komentatu dizkizuetan kudeaketako elementu eta guzti horiek barneratuz. Eta laugarren tituluan gobernu irekia arautzen da. Orain banaka-banaka kontatuko dizuet titulu bakoitzean ze edukia ipagarri dauden eta ze berritasun nagusi, ezta. Xedapen orokorretan,
Leno aipatu da, baina aipagarria irutzen zaite esatea, ba, hori, aplikazio eremu subjetiboa. Aldundiaz gain, ba, bueno, nahiko genuke ba, foru erakundeek ere ba, aurrera egitea, beraie, ba, bueno, foru erakunde bezala, gobernu honeko eredu honetan ere aurrera egitea. Ez? Ta, beraz, ba, foru organismo autonomoei, foru enpresa entitate publikoei, merkataritzako foru sozietatei eta foru fundazioei, ba, aplikagarri izango zaie foru arau hau. Ondoren, gobernuaren printzipioak ere zehazten dira, bueno, guk gure gobernuaren ideia edo kontzeptualizazioa oinarri hobetan finkatu dugu, eta ikusiko zute, ba, bueno, daudela printzipio filosofikoagoak hasiera baten, igual, ba, zuzentasuna, elkartasuna, jasantagarritasuna, emakume eta gizonen berdintasuna, hizkuntza berdintasuna, eta inpartzialtasuna. Gero daude kudeaketarekin edo kudeaketa egokiarekin zerikusia duten zenbait printzipio, ba, kontuak ematea, gardentasuna, kudeaketan eraginkortasuna, partaidetza, objektibotasuna eta bar. Eta azkenik daude komunikazioekin, informazioekin zerikusia daukaten zenbait printzipio, ba, hemen jaso ditugu, ba, sarbide unibertsala, gure zerbitzu eta gure ba, gure eremuetara edo teknologiaren neutraltasuna jaso dugu, elkarrera egingarritasuna, bitartekoen intermodalitatea, hau da, bitarteko ezberdinen artean, ba, nahi iran, ba, aldatu alitzatekoa, informazioaren kalitatea eta sinpletasuna eta ulergarritasuna. Ondoren, erakundearen zuzentasunari buruzko titulu bat daukagu. Bueno, erakundearen zuzentasun sistema dagoeneko guk araututa daukagu etxe barruan, baina hemen jaso dugu, ba, bueno, pixkat, foro arau batean jasotzea interesgarria iruditu zaigu, ez da? Eta hemen jaso ditugu, lehenengo hiru atalauetan, ba, aldundiaren gaur egungo zuzentasun sistemaren ba, elementuak. Lehenengoa da, sistema inspiratzen duten balioak, eta balio hauek dira, azken finean, etxeko langile eta, bueno, aldundian lan egiten duen pertsona guztia, ba, bere egin beharko genituzken balio horiek, ez da? Ordezkaritza, zuzentasuna, eredugarritasuna, zintzotasuna eta interes falta, objektibotasuna, profesionaltasuna, eraginkortasuna eta elkarbizitza eta errespetua. Horiek dira, ezta? Ondoren, jokabide kodeak aurkezten ditu, arauak, jokabide kodeak dira zuzentasun sistema edo zuzentasun balioiek etxean zartzeko orduan erabiliko ditugun erramintak, lehenu aipatu den bezala, tresnak dira eta ezarpenerako ba, lagunduko digutenak, ez? Hemen esaten dena da, bueno, jokabide kodeak onartzen dira lantresna nagusi bezala eta esaten du ba, jardunbide eta eremu ezberdinei buruzko jokabide kodeak aterako direla edo onartuko direla eta langileek ba jokabide kode hoiek jokabide kode hoietara atxikituko direla eta bete beharko dituztela, ezta. Ondoren eta ia zuzentasun sistema hau pixkat borobilduz berme organoa aurkezten da eta hemen esaten dena da aldundian berme organo zuzentasunerako berme organo independente bat ezarrita dagoela eta bere funtzioak direla ba, balioen eta kodeetikoen eta jardubide etikoen inguruan egon daitezken zalantzak argitzea eta baita ere ba, betetzen maila kontrolatzea ba, bueno, jardubide ez etiko horiek gerta ez daitezen neurriak hartuz, ezta? Eta beraz ba, bueno, hori ere arautzen dugu. Eta azkenik, atal honetan, interes taldeen errolda arautzen da lehenengo aldiz aldundian. Hau ere berritasun bat da. Inguruko, edo, bueno, aztertu ditugun beste zuzentasun ereduetatik hartutako ideia da, eta honen helburua da, aldundiarekin batera, politika publikoa garatzen eta aurrera eramaten ari diren, hirugarren parte interesdunak, ba, bueno, kontrolatzea edo hoien errolda bat sortzea, errolda publikoa izango dena, ba, bueno, herritarrek eta denek eskura izan dezaten, edo ezagutu dezaten, ze hirugarren talde edo ari diren ba, aldundiarekin lanean, eta zein interes ordezkatzen dituzten. Esaten duena da, foru dekretu bidez garatuko dela,
interes talden errolda hau, eta beraz, ba, bueno, garatzeko edo, agindua edo, edo ematen du foro arauak. Bale, horrengo atalean, administrazio ona, esan duan bezala, hainbat kudeaketako elementu arautu nahi izan ditugu, lehenengo aldiz aldundian. Lehenengoa plangintza da, eta plangintzaren inguruan, esan behar da, arauak esaten duena plangintzaren sistematizazioa edo ba, bueno, bultzatuko dela, esaten dena da, planteatzen dena da, legegintzaldi bakoitzean aldundiak plan estrategiko bat onartu beharko dula, eta gainera, ba, plan estrategiko hori jarraipena egiteko ba, sistematika bat edo jarraitu beharko dela, eta bueno, ba, publikoki ere ba, plangintza horren jarraipena ere ba, herritarren eta gizarteren ba, esku jarriko dela, ezta? Ondoren, politika publikoen ebaluazioa arautzen da. Hemen esaten dena da, aldundiak bere politika publikoak diseinatzeko momentutik bertatik ja kontuan izan beharko dula politika horiek ebaluatzeko neurriak hartu behar ditugula, ba, ezagutzeko gure helburuak lortzen ari garen ala ez. Eta horretarako ba, hainbat informazio landu beharko edo erabili eta esplotatu beharko ditugula, ez? Informazio estatistikoa, informazio teknikoa, gizarte informazioa eta bar. Beraz hemen ere ba bultzada bat eman nahi dio arauak politika publikoen balaketari. Ondoren kontu emateari buruz hitz egiten da eta esaten du baitare aldundiak herritarren esku utziko duela ba gure ba politika publikoen betetze maila ezagutzeko ba hainbat erramienta, ez? Era ulergarrian, era interaktiboan, era errazean herritarrek jakin dezaten, ba, ba, bueno, gure planak betetzen ari geran eta gure politikak ba, ba, eraginkorrak diren ala ez, ezta. Ondoren kudeaketa aurreratuaren eredua ezartzen da. Hemen esaten dena da aldundiak kudeaketa aurreratua ezarriko duela bere eguneroko ba, prozesuetan eta bere antolakuntza barrunean. Kudeaketa aurreratua ulertzen dugu hobekuntzara bideratutako kudeaketa sistematikoa dela, ezta? Eta, bueno, ba, une honetan aldundia adibidez, kudeaketa eredu bat ari gera bultzatzen, baina, bueno, hemen esaten dena da, eredua eredu, ba, bueno, beti, ba, bueno, lan hori bultzatzen jarraituko degula urrengo urtetan ere bai, ezta? Eta azkenik, berrikuntza eta eraldaketa teknologikoari buruzko atal badaukagu. Berrikuntza ulertuta, kanpora begira, hau da, berrikuntza soziala indartuko dela, gizarteko eragileekin batera ba, egiteko era berriak bilatuz, eta bar. Baina baita ere, berrikuntza etxe barrura begira. Gure zerbitzuak eta gure antolamendua ba, bizkat eraldatzeko, ba, bueno, bilatu beharko ditugu ba, esperimentazio puntuak, edo ez dakit, ausardia leku batzuk bilatu beharko ditugu, ba, gauzak era ezberdinean egiteko. Eta hori da, administrazionari dagokionez. Laugarren atalean, gobernu irekiari buruz hitz egiten da, hau da atal zabalena, izan ere, esan dudan bezala, hemen jaso dugu, orain arte gardentasunari buruz araututa zegoen ba, edukia batez ere, lehenengo atalean, publizitate aktiboan inguruko betebeharrak arautzen dira, hemen jaso dugu aurreko foro arauak sartzen zituen betebeharrak, baina bueno, ba, betebehar berri desente sartu ditugu, ez? Azkenengo urtetan, gardentasunaren arloan asko garatzen ari dira araubideak, eta badirudi, araubide bakoitzak ba, exigentzia maila altuagoa sartzen duela. Eta, bueno, kasu honetan egin duguna da eguneratu eta gure guruari ba, exigentzia maila hori ezarri diogu, ez? Beraz, betebeharrak ezartzen dira, ba, aldundiaren egunerokotasunean ditugun hainbat dokumentu, hainbat informazio, ba, bueno, ba, publiko egiteko, ez, gure garrantasuneko atarian. Ondoren datu irekiei buruzko atal bat dago, lehenengo aldiz datu irekiak arautzen ditugu, eta esaten duguna da, ba, konpromiso bat jasotzen dugu, aldundiak, ba, bere egunerokotasunean erabiltzen dituen datuak gizartearen esku usteko konpromisoa, eta horretarako ba, baldintza eta irizpide batzuk, ez? Eta batez ere bi erramenta edo bi tresna nagusi arautzen dira. Bat da datu irekien plangintza bat egitea. Zaila egiten zaigu kasu askotan planifikatzea, baina bueno, ba esfortzu bat egitea
ba, plan, e, datu ireki hauek nola irikiko ditugun ba, planifikatzeko, eta bestetik, arautzen da, aldundiak erabiltzen dituen datuen errolda bat, eta hori publiko egiteko asmoa edo, ez? Ba, gizarteko eragileek eta berrerabiltzaile sektoreak eta bar jakin dezan ze datu erabiltzen ditugun, era horretan ba, eskatu ahal izateko ba, ba, datu horiek irekitzeko. Ondoren informazio publikoa eskuratzeko eskubidea arautzen da, kasu honetan ere, gardentasuneko foru arauean jasotzen ziren bete beharrak jasotzen ditugu, eta adibidez aipagarri da, informazio publiko eskariei erantzuteko epea, ba, hor pixkat exigenteagoa egin dugu, eta murriztu dugu, 30 egunetetik 20 egunetara, ba, pixkat horri, gai hau indartzeko edo asmoarekin. Eta azkenik, gardentasun bermeak eta zehapen araubide bat jasotzen dira. Gardentasun bermeak, bueno, hemen gardentasunen arloko erreklamazio batzorde bat osatzea arautzen da, lehenbiziko aldiz aldundian. Era horretan, herritarrek gardentasunaren inguruan inungo erreklamaziorik badute, ba, badukate organo bat ba, gai horiek bideratuko dituena. Eta bestetik, zehapen araubide bat ezarri da, leheno komentatu du Imanolek, aldundiko goikargu dunei aplikagarri izango zaiena, eta ba, bueno, ba, gardentasun bete beharrak ez betetzearen ondorioz, ba, posible izango da ba, zehapenak edo ezartzea. Eta bueno, hori da gobernu irekiari buruzko ba, bueno, aipagarri diren gaiak, eta honekin nik uste ja errepasoa eman dio dela foru arau osoari, eta bueno, esan, ba, espero dugula batzar nagusietan, ba, hemen proposatzen ditugun edukiak ba, hobetu edo aberastuko dituela, baina bueno, ikuspegia hau da eta espero dugu ba, era honetan onartuko dela foru araua. Ta beraz, ba, hau zan komentatu nahi nizuena, zalantzari ba ezute ba, galdetzeko tartea izango da, bestela nire emaila hor dakazute eta inungo galderari ba okazute, ba, erantzungo dizugu.